euskaraldian izena mandet, ba bueno, naiz ta gure egunerokotasuna oso euskalduna izan, irutze zaitu hendikan bagaula beste esportzu bat itia, momentu askotan hendik gane euskarai bultza bat emateko, eta nik uste denok berrako pausu bat eta eta bueno, momentu horietan behintzat euskara erabiltzea sustatu behar deula, eta bueno, ni behintzat pertsonalki horretik mandet nire izena, eta bueno, danok emango bazen dute, ba, hori gehiago iraz deula. Nik euskaraldian hau bizi moduan eman dutena, nire hizkuntza ohiturak birpentsa du eta 15 egunetan zehar denei euskara lehen hitza egin eta ulertzen dutela ikusita euskara jarraitzeko autua egin dudalako. Eta animatu nahi dutzen dira, ba, hau bizi eta belarri prest bezala izen ematera, ba, denok ariketa sozial moduan euskara ikusgarriagoa dutza. Eta nik zergatik eman duten dutena, ba, bueno, azken finean euskara gure izkuntza da, eta egunetako tasunean erabiltzen dugun arren, garrantzitsua iruditzen zait, 15 egunez, ariketa hori, ariketa pertsonal hori hartzea, eta kolektiboa ere bai, eta nire kasuan ere lehenengo hitza euskara egiten saiatuko naiz, eta hori izatea.